Bueno, guazen ikustea, ea gure posta kontuen hackeatuta daun edo ez. Hortako sartza daitezte zuen posta kontutik, eta hemen goran ikusiko duzu aukera desberdin, betiko, correo, contactos, agenda, tareas, maletín eta preferentzias. Klikatuko dugu preferentzias hontan. Ikusiko dugu zerbait arraroa daun preferentzias izeneko aukera hontan. Bai, preferentzias aukera klikatuta hemen ezkerreta azalduko zaizkiu hainbat aukera. Bai, filtros, firmas eta bat. Orduan, fija zaitez nahi baino aukera guztietan ea zerbait arraroa da, baina bati bat nik aholkatzen dizuet bat hau kuentas hontan fijatzea. Eta kuentas hontan, hontaz kontatu behar duzu. Ea, hemen, gelaska hontan, zuen izena agertzean edo ez. Batzuk izango zuen zuen izena jarrita, bertan utzi, eta bestatzuk izango zuen izena arraro bat jarrita, zuen ez dana. Izena arraro ikendu eta tekleatu zuena. Orain arte ondiek kaso, jendek posta bat idatzi eta bere izena azaldu horrez beste bat balitz bezala azaldu dien posta. Bai, bera zuena jarri. Beste gauzat importantea atalontan da, hemengo checkbox hau, bai, desabilitatuatean, holaotean. Batzuk izango zuen habilitatuta, hemen agian izen arraro batekin, eta hemen helbide arraro batekin. Orduan, hau, desabilitatu, eta listo. Holaxe gelditu beharko zuen kontuko preferentziaz atalonek. Segi beste batean, beste aukera batean, korreo izeneko atalonta, eta hogeita oso importantea da. Hemen badautu zuen batzuk, eta hau da spam gisa lan inaztiguna gure kontui, eta da alde batetik reenviar una kopia, batzuk hemen daukezue jarrita Gmaileko kontu arraro bat, edo bestela info@gmail.com nolako zerbait, bai? Orduan hau utzi, bai? Utzi, eta baitere beste hainbeste hemen daukezuen aukera hontan. Hau da, enviar una alerta batzuk aktibatu daukezue, eta beste mezu arraro bat, bai? Beraz, kasu hontan, bi gelaskoi utzi. Lehenengo gelasko hontan, posible da zuek jarritako helbide bat agertzea. Zuek zimbra erabiltzen bali mazue eta posta Gmailez irakurtzen bali mazue, zuetako batzuk hemen dauzue reenviar una kopia eta idatzi dizue zuen Gmaileko kontue. Mesedez guain gauden egoeran eskatuko genitzuke zuen posta kontu hori, Gmaileko kontu hori edo dana dala, borratzea eta utzi ikustu hori. Vale? Behin hola utzita, dena utzi utzita, egingo dena da guardar aukera, hemen ikustezue, guardar aukera eman eta listo. Orduan, eskatuko dena da, bakoitzek prozesua bukatzeunen, alor gure esatea indezuela, bai? Eta ondo edo gaizki, hau da, dena txukuntzion edo zerbaitzion esatea behin. Gero alor gure bidez dena informazio guztia jasoko deulako. Eta eskertuko genuke baita ere, ez egun baten, baizik eta preferentziaz aukera honi, atentzio pixkat ematea, hortxe egunero zerbait bideratzea. Bale?